eta gora egiten du alduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da, eta zurekin amestu du gizonak. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Ez du da piztia eta ez dago atzera bueltarik. Ez da hemen jainkorik hau gelditzeko gairenik. Hitzaitz dio zeruko pintada handiak. Hastear da ikastear dugun garai berria. Empatia basoa mozten hasi naiz, sexuarekin amestu dut orain. Zurekin, soilik zurekin, zurekin beti. Basoa naiz, basoa nauzu, basoa naiz, basoa nauzu. Euskara. Euskara ez da hitz bat bakarrik. Sentitzen duguna da. Mila bide, mila historio, hizkuntza bera. Bizirik. Hurbil, harremanak, Aukera. Aniztasuna. geurea, Argia ez da pizten bete beharrez. Desiotik baizik. Piztu. piztu, piztu, Piztu. Euskara zugan. Nigan. Gugan. Abenduak 3. Euskararen nazioarteko eguna. Eusko Jaurlaritza, Euskadi Berria. Euskararen nazioarteko eguna. Euskarak gaur mundu osora irekiko du bere leihoa. Eta mundurantz jotzeko, norberagandik hasi behar da bidea. Think global, act local. Eta mundurantz jotzeko, hortxe gure barruan dugun argi hori piztu behar da. Zugan, nigan eta gugan. Egunon, lehendakari jauna, Legebiltzarreko presidentea, agintari jaun Andreok, enpresa, lanmundu, hezkuntza, ikerketa, kultura, kirol, aniztasun arloko ordezkariok, euskalgintzako lagunok, ongi etorri Euskararen nazioarteko egunera. Euskara zugan, nigan eta gugan, hori da aurtengo leloa. Euskara desiotik eta konplizitatetik sustatzeko aldarria egiten du aurtengo esloganak. Aldarria eta aldi berean, gonbidapena ere. En ti, en mí, en nosotras. Ese es el lema de este año. Y lo digo también en castellano porque este acto pretende ser o crear un espacio para todas aquellas personas que no entienden el idioma o se sienten un poquito más lejos. Ikusten duzuen bezala,
begirada altxatzen baldin badugu. Aurtengo ekitaldirako aukeratu dugun irudian, kolore argi ilune asko ikusten ditugu, euskarazko hitz ederrak horrela guztia nahaztuta, guzti horren fusioak transmititzen digu, edo transmititu nahi du, euskarak baduela indarra, baduela erakargarritasuna, eta baita ere baduela komunitatea pizteko gaitasuna. Eta hori guztia baikortasunarekin elikatu dezakegula, guztion artean. Ekitaldi honen bidez, inork baino beto transmitituko digu gaurko egunean mezua, Ibone Bengoetxeak, lehendakariordeak, eta kultura eta hizkuntza politika sailburua. Ibone, zurea da hitza. Lehendakari jauna, Legebiltzarreko presidente Andrea, agintariok, lagunok, egunon guztioi eta eskerrik asko gaur hemen egoteagatik. Gaur, lehen aldiz ospatzen dugu Euskararen nazioarteko eguna hemen, Ajurianean, Eusko Jaurlaritzaren egoitza nagusian. Eta egia esan, honek badu emozio berezi bat eta esan nahi simboliko bat baita ere. Lehendakariak, hau da gure ordezkaririk gorena, bere etxeko ateak zabaltzen dizkio gizarteari eta euskarari baita ere. Euskara, gure etxera dator, hau baita ere badalako zuen etxea, eta gonbidapen bat dalako. Arpegi asko ikusi ditut hemen, zuek jasotzerakoan, euskararen lanalde egiten duzuen hainbeste eragile, enpresa eta hezkuntza mundukoak, kultura eta sormen alorrekoak, kirol arlokoak, hirugarren sektorekoak, alderdi politikoak, sare sozialetan erreferente sarienak, eta noski, erakunde publikoetako ordezkariak ere. Eta anistasun hau ez da kasualitatea, euskarak danok behar gaitulako. Ta zuek guztiak gonbidatu nahi izan zaituztegu, ateak ireki dizkizuegu zuek zaretelako gizarte honen ordezkari eta ondorioz, hizkuntzaren ordezkariak ere. Gainera, gaur Euskararen nazioarteko eguna izateaz gain, ezgaitasunaren nazioarteko eguna ere bada, eta bi egun hauek elkarrekin ospatzeak mezu argi bat dakar. Gure hizkuntza eta gure gizartea inklusiboak direla. Hizkuntza pertsona guztientzako dala. En el día de hoy quiero dirigirme también a quienes no conocéis o no domináis del todo la lengua, a quienes la sentís lejos, a quienes, os transmite cierta tensión o temor o vergüenza. Y os quiero decir que hoy hemos abierto las puertas de Ajurianea porque sois representantes de vuestra sociedad, porque esta también es vuestra casa y porque la lengua también es vuestra, al igual que esta casa lo es. Y porque también sois fiel reflejo del espíritu del manifiesto que hemos acordado entre las instituciones. Y es que el euskera está en todas las personas, incluso en aquellas que aún no lo conocen. En cualquier caso, hoy es un día para agradecer, también es un día para reivindicar y también es un día para invitar. Eskerrona emateko eguna da euskalgintzari, erakundeei, eta urte luzez euskararen alde lan egin duzuen guztioi. Baina eskaria luzatzeko eguna ere bada. Euskarak guztiok behar gaitulako. Orain, aipatu ditudan hainbeste gizarteko segmentuak, sindikatuak baita ere behar ditu euskarak, politika publiko sendoak behar ditu alde batetik, gizarte antolatua eta euskalgintza bestetik, euskara hasten joateko baldintza egokiak sortzen jarraitzeko proiektu partekatuen bidez, beraz, eskerrak eman, eskaria egin, eta gaurkoan gonbidapena luzatzeko eguna ere bada, norbanakoei, zuri, denoi, gonbidapena euskarara hurbildu ez direnak erakartzeko, eta euskaldunok izan behar gara malguak hoiek erakartzeko, eta empatiaz beteta. Gonbidapen bat baita ere euskaratik urrun sentitzen direnak gure hizkuntza erakargarri bihurtzeko, eta epel gaudenoi berotzeko moduak asmatzeko.
Ondo dakizue, batzuetan euskara tirabira eta atentzio puntu gisa ikusten da, baina kanpotik nazioartean ikusten gaituenean, askok eredu bezala ikusten dute gure hizkuntzaren ibilbidea. Duela 2 aste eskaz Sorbonan egon ginen, Etxepare Institutuarekin, eta munduko beste hizkuntza batzuek eredutzat hartzen dute guztion artean egindako bidea. Y me quedo con una idea que destacaron investigadores en el seminario que hubo sobre el euskera y otras lenguas minorizadas en la Sorbona hace escasamente 15 días. Y nos decían que el euskera lleva conexión. Y en este mundo de incertidumbre, de cambios rápidos, en el que estamos más conectados que nunca y a la vez más desconectados que nunca, pues hoy queremos reivindicar y celebrar cualquier herramienta que genere conexión, y la lengua es la más importante, en nuestro caso el euskera. Que el euskera pueda ser un espacio de encuentro para vernos, para reconocernos, para crecer juntos y juntas, para crecer como sociedad. Porque el euskera es de todas las personas, no solamente de quienes tenemos la suerte de tenerlo. Y de hecho, ese es el lema que hemos acordado para el día de hoy. Está en ti, está en mí, está en nosotras. Nigan dago, zugan dago, gugan dago. Eskerrik asko. Eskerrik asko, lehendakari ordea. Urtero adierazpen instituzional bat prestatzen da gaurko egunerako, eta adierazpen hori mimo eta arreta handiz prestatzen da. Bertan, testuak gure hizkuntzaren egoera, erronkak eta etorkizuneko asmoak jorratzen ditu testu horrek, ez? Aurten Jaurlaritza 3 foru aldundi, Eudel eta UEMaren artean adostutako testua izan da. Orain arte adierazpena norberak irakurtzeko eskaintzen zen. Eta hori beti da, aukera polita, hausnartzeko aukera ematen digu, euskararen inguruan hausnartzea beti gauza interesgarri eta aberasgarria da, baina euskara komunitate baten hizkera ere bada, eta horregatik jendearekin partekatzea egin dezakegun gauzarik ederrenetariko bat da, ez? Hasta ahora, la declaración del Día Internacional del Euskera se difundía a las personas para que la compartieran y para que, la leyeran, ¿no? Pero el euskera es también una lengua de comunidad y, por lo tanto, es un idioma para compartir. Por eso, este año hemos pensado que merece la pena que escuchemos la declaración en alto. Horregatik aurten iruditzen zaigu aukera polita dela, testua kolektiboan entzutea eta gainera modu berezian, artistikoan eta unkigarrian. Beraz, txalo bero bat eskatuko dizuet, hau da aurtengo adierazpena eta gozatu. Euskarak bide luzea egin du. Luzeena agian Europa zaharrean. Ta hala ere, bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau. Hazi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Qué fuerza, qué ilusión
ha hecho perdurar a nuestra lengua hasta hoy? Thousands of years, thousands of peoples, thousands of dreams and efforts. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean, eutsi genuen. Cuando intentaron silenciarnos, recuperamos la palabra. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin, marrastuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hazi eta berritu dadin, lanean ari gara. Sin embargo, este mundo convulso y cambiante en el que vivimos merma nuestras fuerzas y nuestro sentimiento de comunidad. Hiztun komunitateak ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik, unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundetaraino. Euskaraz hitz egiteko une erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko, eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Behen sora gunkpa, uga wuso ada, sora huntie, adama hama sonrukpere. Euskaraz dakiten eta ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Zuen lan isiak ekarri gaitu honaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko eta euskara denon hizkuntza bihurtzeko.
Euskara da, guztiontzat da, euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da. Une langue qui nous unit, une invitation à nous comprendre les uns les autres. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lur, zoru berriak landuko ditugu. Denon artean, hazi emankorragoak ditugu lur berriak eraiketeko. Badut. Atzeak erakutz diezagula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea, guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. Entzuten zait, orain bai. Eskerrik asko zuen irakurketagatik, nahi baduzu ez zuen lekuetara itzuli, eta orain aprobetxatuta, ez geratu hemen lehendakari. Aprobetxatuta lehendakaria hementxe dugula, zuri emango dizut hitza, baduzulako, zer esana eta zer partekatu ez da. Imanol Pradales Gil, zuretzat hitza. Mila esker. Lehendakari ordea, Eusko Legebiltzarreko burua, herri agintari eta ordezkariok, jaun Andreok, eguerdion guztioi eta eskerrik asko gurekin batera Euskararen nazioarteko eguna ospatzeagatik eta eskerrik asko hemen Ajurianeako elkargunean egoteagatik ongi etorriak guztiei. Gauza jakina da Euskara gure hizkuntza dala. Propioa, euskaldunok bakarrik doguna, munduan desberdintzen gaituena. Baina, hasi aurretik, gure buruari galdera zintzoak egitea proposatzen dizuet. Zer da hizkuntza bat? Eta zein da hizkuntza baten funtsesko egitekoa? Lehen erantzuna erraza da, baina oso kontutan hartzekoa. Hizkuntza baten helburua da pertsonen arteko komunikazioa, albidetzea, konexioa, albidetzea. Beraz, hemen aurreneko ondorioa, hizkuntza batek komunikatzeko balioko du edo ez du balioko. Funtzio praktikoa izango du edo ez du etorkizunik izango. Komenigarria da beti oso presente izatea. Gure buruari trampak ez egite aldera. Hizkuntza batek zuzenean interpelatzen gaituelako norbanako bezala. Bigarren erantzuna, hizkuntza bat bizirik dago, emozioak, ezagutzak eta kultura transmititzeko balio baldin badu. Hau da, hizkuntzek, tradizioak, istorioak, ezagutza zientifikoa eta mundua ikustiko moduak gorde eta babesten dituzte. Eta hirugarrena, aurreneko biak lotzen dituena, hizkuntza batek nortasuna eraikitzen du, identitatea eraikitzen du, komunitate baten kide izatea sentiarazten gaituelako. Hau guztia ari gara gaur hemen egiten, komunikazioa, musikaren bidez emozioak transmititzen ditugu, eta komunitate baten parte garela lau haizetara zabaltzen ari gara. Ta noski, jaigiroan, egiten dugu, zorionak beraz, mundu osoko euskaldun guztioi. Pasaden ekainaren 9 mezu argia bidali genuen euskal gizartearen aurrean. Herri erronka estrategikoa dugula aurrez aurre, euskararen bizi berritzearen prozesuan datozen hamarkadetako oinarri eta printzipioak definitzea. Eta horretan ari gara, guri dagokigunetik bide berriak eta konplizidade berriak lortzen, eta elkarrekin euskararen etorkizuna marrazteko prozesuak lantzen jauzia gara estrategiaren baitan. Irakurri berri dugun adierazpenak
bat egiten du helburu horrekin. Euskararen etorkizunaren gakoetako bat baita gure hizkuntza pertsona gehiagorengana hurbiltzea. Horra hor abiapuntua eta horra hor erronka. Euskara behar dut, izatetik euskara nahi dut esatera eta izatea. Hurbiltzeko desioa, jakin-mina, elkar ulertzeko nahi eta gogo sakona. Y hoy, en este día tan especial, quisiera compartir una pequeña anécdota que hace unos días me contaba una persona que lleva tiempos haciendo el esfuerzo y comprometida con el aprendizaje del euskera. Me decía, sé que me va a venir muy bien para mi futuro, pero no lo hago solo por eso. Lo hago porque me encantaría comunicarme, relacionarme también en euskera y abrir otras conexiones con otro mundo cultural. Le contesté que, obviamente, yo había tenido la suerte de aprenderlo en Ikastola y que valoraba mucho el paso que estaba dando esta persona y que le agradecía que lo hiciera. Pero lo siguiente que me dijo me sorprendió, negativamente diría yo. Me dijo, igual tú sí lo valoras, pero acabo de estar en un pueblo donde la mayoría era euskaldún, hablaban en euskera, y ha habido alguna conversación en la que me he sentido incómoda, como si mi euskera no fuera lo suficientemente bueno. Debemos ser autocríticos también y entender todas las realidades, también esta última. Por eso hoy lanzamos un mensaje claro a la sociedad vasca. Valoramos a todas y cada una de aquellas personas que se acercan al euskera. Y no solo eso, lo celebramos como un éxito colectivo. Porque la comunidad del euskera debe ser siempre un espacio abierto, un espacio que acoge a quien se acerca. Nuestra casa tiene las puertas abiertas y hoy invitamos a todas y a todos a que las crucen, sean o no euskaldunes, sepan o no euskera, porque esta casa también es la suya. Belarri, buru eta bihotza prest, beti prest, euskararen unibertsioan sartzeko. Ekitaldi honek, gure gizarteari erakusten dio, zer den euskarak sortzen duena, lotura, emozioa, komunitatea. Eta esaten ari garen guztia musika lantzen ari da, musikan lantzen ari da ezin hobeto. Oindala gutxi, bulego taldeak kantatzen zuen bezala, euskara ahoz aho heldu zaigu eta sua bizirik mantenduko dugu hitzez hitz. Zetakek ondo dioen bezala, zuen urratsa geurea da. Eta hoixe da gure hizkuntzaren sekreturik politena. Norbaitek aurrera pauso bat ematen duenean, guztiok egiten dugula aurrera. Idoiaren abesti batean, hause entzun dezakegu, herri hau denona da, zuek gu gara. Eta azkenengo adibidea. Aurrekoak batzen laguntzen duena, hain zuzen ere. Asteburu honetan bertan, Nafarroako bertsolarik txapelketaren garaileak, Xabat Ilarregik, horrela kantatu zuen, txapela buruan zuela azken agurra. Eta gaur ez dut bertsori botako, baina bai errepikatuko bere azkenengo bertsoaren esaldiak. Baina herria eta hizkuntza ez bihurtzeko bi bando, esna gaitezen eta mugitu, gure mingain, gure zango. Lo hartu ezkero lur honek ez du, hizkuntzarik eramango. Eta hizkuntzarik ez duen herri bat, ez da herri izango. Ilarregik aipatzen duen herri erronka hau pertsona, eragile eta erakunde guztion buru, ezpain eta bihotzetan dago. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan, egin dezagun guztion artean posible. Eta jarrai dezagun gaur piztu dugun argi hau, elkarrekin zabaltzen. Egunez egun, batera, zorionak denoi euskararen nazarteko egunean. Eskerrik asko.
Eskerrik asko lehendakari jauna, eskerrik asko zuei ere, eta prestatu eskuak ze txaloak egiteko eskatuko dizuet, bai. Txalo bat eskatuko dizuet ekitaldian zehar musikarekin lagundu diguten gehi 7 taldekoei Irati, Matxalen eta Maia. Zoragarrian, eskak. Eta beste txalo bat euren mugimenduarekin hitzei espazio artistikoa eskaini dizkieten bi dantzariei dab dantza taldeko Marina eta Iker. Eta orain ekitaldiarekin jarraitzeko kopau bat jango dugu. Eta hemen entzun ez ditugun hitzak edo entzun ditugunak partekatuko ditugu guztion artean. Eta beste barik piztu dezagun berriro euskara. Zugan, nigan eta gugan. Mila esker, gora euskara.